Larre soroko pelen bordalan ere muan, xantier erraldoia abiatu da jaz. Urte ondarean, egurrezko altzarietan bere den alki enpresak bere itxasuko tailera utziko du eremu berriuntan plantatzeko. Azalera mailan jadanik bikoizten dugu, 4.000 metro karatu pasaturik 8.000 pasatura pasatzen gira unat, eta gehitzen diogu ere eremu uni erakustoki bat, delako showroom bat ere bai. Tailer modernoagoa, aluminiozko eskatekin paretetan, bai eta eraginkorra ingurumenari begira, eraikuntzak argi naturala ahalbezain bat kondutan hartuko du eta isolamendua hobetuko, energia kontsumoa ahalbezain bat apaltzeko gisan. Beste puntu bat ere izan da, fotovoltaikoa ezarriko dugula, bilakatzeko edifizio bat energia zero erraten dena, horrek nahi du, barnean kontsumitzen den energia, gu honek energia berriztagarriekin produzituko baitugu teilatuari esker. Aldaketa handia izanen da 1991 sortu zen kooperatibaren zat, baina beharrezkoa itxasuko tailera zaharkitua eta ertxiegia bilakatu baitzen. Gure erronka da bikoiztea edo hirukoiztea gure ekoizpena, produktu eta volumen mailan, eta horrez gain ere biztan da lan baldintzako betzea, sistema guziak, bai argiarena, bai errautzen aspirazioa, bai berotasunarena ere tratatu izan dira han hobekio. Alki enpresak gaur egun 54 langile konda ditu, kopuru haukasik doblatzea espero du, 10 milioi euro baino gehiago inbertitzen ditu tailer berri hortan.